Beasaingo liburutegiak, txikia izan dare, 11.000 sekretu gordetzen ditu. Bertan sartuz gero, unibertso osora edo haratago bidaiatu dezakezu. Jauzi batean, dinosaurioen garaira zoaz, eta beste batean, etorkizunera. Liburutegiak, pertsona izateko abenturan, boterez betetzen gaituelako. Irakurtzea magikoa delako. Horregatik, zuretzako, liburuak munduko txoko guztietatik ekarriko dizkizugu. Eta zin bazara etorri, lasai. Magia zauden lekuraino eramateko ahalmena daukago. Inigo, Laura, Aloña eta Olaia gara. Beasaingo liburuzainak. Zatoz gurera. Zatoz guztia posible den lekura. Zatoz liburutegira.